AGR-a 70 balekin. Mirestu zazue bere zuntzipen boterea. Aurrera introa! Kaitzo lagunak, gaurkoan etzaldan gaituk. Hori duk, musika, egurra banatzeko, gogoak pizteko. Guazen, hor dago bat, hau hartuko zune sustekoa. Ez, azkenean izan nauk. Ez usteko hartu duena. Berdin da, tzapak hartu dizkigute eta guazen berriro ekintzara. Eta begira, zer daramadan esku artean. AGR-a 70 balekin. Hau duk bai, egin dezakedan balabanaketa. Eta hortza horrean zeudek, banabanatzailea, deitu egin dutenak. Lasai, denen todokata. Baina ez diskutatu enboratzean, ikusten haute eta... Orain arrokatzean... Batori gaza. Atera, untxitoa, izatu nahi dia. Beste bat! Eta hortze doauntzia! Oho! Zelako bala zaparra da! Akabotzo! Hau ez dut amaitu! Drona niretzat, baldakatik tiro! Zeire ditu zaitzu hori ba! Jaka 47. Balabanaketarekin jarrai dezagun. Norbaitek nahi alditu hemendik. Batori iretzako. Onago? Ikimailu bat? Balotara. Ea zer daukan. Adrenalina. Big guys. Bizi berritu. The revived flight will arrive in 1 minute. Zalekoa konpondu. The safe zone is collapsing. Zaguazen hornidura kutzara. Gure AK-47 hartzera. Guk prestatutakoa badakizue. Guk nahi ditugun ezaugarri bereziekin. Egurra barra banatzeko. Horzagok bak tankearekin. Zarrazkia egiteko asmoarekin, baina gurekin jai izango du. Bagoaz eta... Poltergeist boterearekin, erdi ikustezin bihurtzen gaituena. Eta mendi muin honetan babesa aurkituko diagulakoan. Hementxe geratuko gaituk nahiko ongi babestuta. Gainera, eremuaren itziera, hementxe borobil honen perimetroan zegok. Ea gure kideak etortzen diren. Ikusten dugunez, etzairen batek ere gure idei berbera izan du. Noski, kokapena daukagu hemen muinaren gainean. Zeak babestuta, hemenako tokia da. Eremu itzirerako eta amaieran garaie ateratzeko. Beste bat! Eta zombiekin gainera! Lotara! Eta zombiak kontzo, gure hana datoz! Agur, akabatu! Ongi duk, azai! Zegok adrenalina! Pik jada,
Lauz euskea, lagunentzako utziko ditia. Bai, iretzako lagun, sendatu zaitez. Eta goazak borrokara. Azken momentuak, azken prestaketak, ona dator azken txampa. Erazora! Azkar benditon torrera, kanper bazagok, ziur nauk! Giro hotzak entzuten ditia! Azkar gora! Hortzago kanperra! Garaipena! Bigai lagunak! Pentsatzen nian, zuk gaurkoan aterako ez denik, baina azkenean gure kanper maitatu honek atera arazi du! Zuken barreak irabaziz! Aio lagunak! Goratu, arpidetu, like eman eta zuen lagunei gomendatu!